lagunak, inoiz gertatu zaizu atzo ikusten TikTokeko bideo ikaragarri bat erakutsi nahi diozula zure lagun bati, baina ezinezkoa dela topatzea? Ez zaitez apuratu. Gaur minutu bat baina gutxiagoan topatzeko bi modu oso erraz erakutsiko dizkizu. Goazen ikustera. Goazen lehenengo moduarekin, azkarrena dela. Ireki zure TikTokeko aplikazioa eta joan goien eskuineko ertzera bilaketa lupan sakatu ahal izateko. Orain, barran, sinpleki asterisko bat edo puntu bat idatzi eta eman bilatu aukerari. Sartu begiratu zure bistaratze historia atalean. Behin barruan emaitzak orden kronologikoan iragazi ahalko dituzu. Aukeratu data, atzo, pasaden astean, edo sakatu data tartean eta hautatu egutegian. Listo! Automatikoki ikusi dituzun bideo guztien zerrenda ordenatu bat irekiko zaizu. Bistaratutako bideoen historiara iristeko bigarren bide bat ere bada. Joan zure profilera behaen eskuinetik. Sartu goiko hiru lerroen menuan eta hautatu jardueren zentruan erraminta pertsonalen menuaren barnean. Lehen aukera, begiratu zure bistaratze historia izango da. Lehenengo moduan ikusi dugun bezalaxe. Hemen izango duzu zure historia osoa data eta orduz antolatuta. Aurreko aukeran ikusi dugun moduan iragazi ahalko duzu. Hau dira galdutzat emanda zenuen bideoa topatzeko bi moduak. Bideo gustatu bazaizu, eman gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanalera bideo gehiagotarako. Hurrengora arte!